Kaixo guztioi, ikusten dugunez, ariketa honetan esaten digute, objektu bat 20 metrotako altueratik askatzen dugula, erortzen, ez dugula hartu behar kontuan airean erresistentzia, eta zenbat denbora beharko duen objektua lurra ukitzeko. Lehenik eta behin, idatzi beharko dugu zein den gure referentzia sistema. Lehenik eta behin egin beharko duguna izango da definitzea gure referentzia sistema. Kasu honetan, igidura vertikala da, goitik bera edo betik gora mugitzen delako, ez horizontala. Horizontala erabiltzen dugunean, normalean erabiltzen dugun referentzia sistema izango da horizontala isa batekin adierazten duguna. Kasu honetan, vertikala i batekin adieraziko duguna. Vale. Referentzia sistema bat jartzerakoan, beharrezkoa da definitzea non dagoen jatorria. Hau da, guretzako noiz balio duen I0 eta gure jatorria beti zetuko gara lurrean jartzen edo ariketak daukan punturik basuenean. Beraz, esango dugu hau dela I berdin 0. Honek esan nahi duena da, edo zer objektu lurrean kokatzen dena, esango dugu bere altuera 0 dela, nahiko normala dena. Beraz, esan digutenez, gure harria edo objektua dagoela 20 metrotara, esan dezakegu, hau direla 20 metro. Bai, eta hau erregela bat balitz bezala, 0tik 20 doa. Hau da, I berdin 20 metro. Gainera, hau da, gure objektuaren hasierako posizioa. Eta hasierako posizioa adierazten dugunean, beti jartzen dugu I azpi 0. 0 horrek adierazten du hasierakoa. Beraz, badakigu, gure objektuaren hasierako posizio vertikala 0 balio duela. Bale, ja daukagu referentzia sistema jarrita eta gure hasierako posizioa. Jartzen du, erortzen da. Erortzen bada, hau da, ez badugu botatzen, baitera jekin dezakegu, bere hasierako abiadura, V azpi 0, balio duela 0 metro zati segundu. Urrengo pausua izango da gure igidura ekuazioak lortzea. Horretarako, idatziko du, gure igidura ekuazioak lortzea. Zer da igidura ekuazio bat? Igidura ekuazio bat izango da funtzio bat, zineta daukagun I, eta hemen ditudan gauza ezberdinak, eta hien artean teak agertzen diren. Modu honetan, ni jakin dezaket edozein momentutan, edozein unetan, zein den gure harriaren posizioa. Hau sortu behar dugu, aldera da hori zelan sortzen den. Vale. Horretarako, pentsatu behar dugu gure igidura nolakoa den. Gure igidura kasunetan izango da, igidura zuzen uniformeki azeleratua. Zergatik da zuzen uniformeki azeleratua. Bere, lehenik eta behin, zuzena izango da, mugitzen delako, lerro batean, lerro zuzen batean. Eta izango da uniformeki azeleratua, harriak erorketa vertikalean daukalako azelerazio jakin bat. Harriak eta erortzen den edo zer gauza. Eta azelerazio hori izango da minus G. Hau da, minus bederatzi, koma sortzi metro zati segundu karratu. Bera egiten du. Azelerazio hori, hain zuzen ere, gravitatearen azelerazioa da. Gravitateari buruz hitz egiten dugunean, azkenean ari gara azelerazio bati buruz hitz egiten, bere unitateak metro zati segundu karratu azelerazioaren unitateak direlako. Vale. Beraz, azelerazio bat daukagunez, badakigu, izango dela, igidura zuzen, uniformeki azeleratua. Orain hemen idatziko ditugu, igidura honi dagozkion igidura ekuazioak. Hauek biak dira, lehenengo igidura ekuazioarekin jakin dezakegu posizioa. Zein alturatan dagoen pelota momentu batean. Bakoitzean, hasieran 20 metroan egongo da, eta logikak esaten digun bezala, joango da jaisten lurrera iritzi arte. Vale. Eta bestetik, V honek, bigarren ekuazio honek, adiriziko dugu zein den pelotak une bakoitzen dauken abiadura. Hasieran abiadura 0 izango da, geldirik hasten delako, eta abiadura joango da lortzen. Kontuz, guk definiti dugu gure referentzia sistema gora. Honek esan nahi du, pelota bera egiten badu, bera abiadura negatiboak izango direla. Beraz, gero, emaitzetan momenturen batean abiadura negatiboa agertzen bazaigu, esaten diguna da, pelota berantz mugitzen dela. Hain zuzen ere, dakiguna zerbait askatzen badugu, erortzen delako. Orain zer egin behar dugu? Hemen, joan behar gara begiratzen zeintzu dauzkagun. Adibidez, hasierako posizioa ezagutzen dugu, 20 metro direlako. Hasierako abiadura ezagutzen dugu, 0 metro segundu. Hasierako abiadura baita ere hemen agertzen da. Eta hemen agertzen den hau, komentatu dugu, beti izango dela minus bederatzi koma sortzi. Orduan zer da egin behar duguna, behin igidura ekuazio orokorrak dauzkagunean, sartuko ditugu, ezagutzen ditugun datuak igidura ekuazio hauetan, eta lortuko ditugu igidura ekuazio zehatzak. Hauek dira gure igidura ekuazio zehatzak. Hemen ikusten dugunez daukagu 0 bidarte kanporatuko duguna, eta hemen daukagu minus bederatzi koma sortzi. Zatituko dugu zati bi ematen duela minus lau koma bederatzi, eta bi formula berdinak idatziko ditugu, baina pizkatzukunago. Honela geratzen zaizkigu gure igidura ekuazio zehatzak. Zergaitik zehatzak dira, justo deskribatzen dutelako gorputz honen mugimendua. Hauek balio dute edozein igidura zuzen uniformeki azaleratua deskribatzeko, baina hauek bakarrik balio dute gure kasua deskribatzeko. Edo orain bai pentsatu ezakegu zein den egiten diguten galdera.
esaten digute zenbat denbora lurra ukitzeko. Lurra ukitzea lotura dauka posizioarekin. Azkenean, esaten digutena lurra ukitzen badu, badakigu bere posizioa i 0 izango dela. Beraz, ekuazio erabiliko dugu. Posizioarena edo abiadurarena. Erabiliko dugu posizioarena, informazioa ematen digutelako. Beraz, egingo duguna da, hau berdinduko dugu 0rekin, eta eskatuko dugu hemen daukagun t. Eta, bazten dugu, hau da bigarren mailako ekuazio bat. Egingo dugu lehenago gauza da, hau kentzen dagoela, bestaldera pasatu, batzen. Positibo bezala. 0 gehiago, honela gertzen zaigu. Orain gu eskatu nahi dugu t. Horretarako hau zatitzen pasatuko dugu, eta gero karratua kentzeko, errokarratu egingo diogu. Emaitza izango da 2,02 segundu. Hau da, 20 metrotatik askatzen dugun edo zein gorputz, behar izango ditu 2,02 segundu lurra ukitzeko.